itxaro du minutu pare bat, pizka bat, bueno, esto esaten dugun moduan de cortesía, ezta? Baina ja hasiko gara, bueno, eskerrik asko etortxeagatik gure ziklora, dakizuen moduan bigarren hitzalditxoa daukagu gaur, beraz berriz ere eskerrik asko etortxeagatik, eta gaur oso gaia interesante izango dugu ea ondareak genero alduen ala ez, ezta? Nik utziko dut antxe interrogante galdera, vale? Eta suposatzen dut, gero izango dugu, bueno, erantzuna eta bar, bale? Gaur gurekin daukagu iratxe Gillate Ayerdi, bueno, laguna, lankidea da, gainera, osake, pozarren etorri gara, pizka bat zabaltzeko gaia, eta, bueno, apaitzeko kontu batzuk, bere kurrikulum oso estensoa da, oso luzea, oso zabala, eta berez da geografia eta historia lizentzatua, baita gizarte eta kultura antropologia lizentzatua ere bai, psikodidaktikan doktorea, eta bebai egin zuen gizonen eta emakumeen arteko berdintasun masterra, hain zuzen ere, ezta? Eta momentu honetan irakasle agregatua da EHUn, Bilboko Hezkuntza Fakultatean, matematika, zientzia esperimentalen eta gizarte zientzien arloan, didaktiken arloan. Gero bebai, bueno, ikerketei dagokionez, bai, ondare hezkuntza eta genero ikuspegidun historiaren irakaskuntza espezializatuta dago, gradu eta master lan ugari zuzendu ditu, ikerketako bekadunak tutorizatzen ditu, eta egonaldiak desberdinak eginda ditu Espainian, Frantzia eta Belgikan bestean beste. Eta hemendik laster datorren astean iaia estatu batuetara joango da, beraz, suertitxele izan dugu, joan baino lehen harrapatu egin dugu ona etortzeko. Bale? Eskerrik asko, esfortzoagatik, maleta di prestatuta eta etorri da, bueno, pixka bat, azaltzeko itxalditxoa emateko. Eta, bueno, nik azpimarratuko nuke, batez ere, bueno, bere tesiarekin lotuta edo emakumean industrializazioan, hain zuzen ere, genero ikuspegia eta feminismoren aldetik bideratutako ikerketa ugari ditu, testu liburui buruz, hainbat arlotan, historia horri buruz, eta orain bebai zuzentzen ari da ikerketa proiektu bat, Minekonena, ministerioarena, gatazkei buruz, Euskal Herriko gatazkai buruzkoa, oso interesgarria, bebai, pero gaur ondareari buruz hitz egingo dugu, eta, esan dudan moduan, eskerrik asko etortxagatik, eta aurrera iratxe eskerrik asko, batez ere, ikusita maletak ugarik prestatu beharko dituzu, eta hori, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, hainbeste gauza esatagatik niri buruz. Orain bai, orain ja, entzuten da? Orain? Orain, bale. Eskerrik asko Teresari, azaltxagatik nire kurrikulum guztia beti, ez dakit, holan esan da ematen du gauza asko direla, baina, azkenean lana da. Bai da gure lana eta gure lanaren barruan egin beharreko gauzak, besterik ez da. Ni gaur etorri naiz hitz egitera ondareari buruz, eta ondarea eta genero, edo nahi bauzu, ondarea eta feminismoaren ikuspuntutik lantzeko. Eta zergatik, gu lantzen dugu, beti hitz egiten dugu historiari buruz, eta ez dugu inoiz pentsatzen, historia lantzen dugunean, historia irakasteko gu berez egara, historia gehienok edo nik ikasi nuen geografia eta historia, baina berez gero nire lana da irakastea hezkuntza fakultatean, zelan eraman haiek hezkuntzara, lehen hezkuntzara edo bigarren hezkuntzara, historia, geografia, antropologia, soziologia edo lako gai. Orduan gizarte zientziak zelan landu behar diren. Eta prozesu horretan konturatu ginen, edo konturatu gara beti, emakumeak ez garela agertzen, inonez.
bai, ez historian eta ez ondarea. Eta ondarea denez gure iturriekin erlazionatuta landu behar dugun gai bat, horrekin hasi ginen gauzak aztertzen. Odan, askotan pentsatzen dugu, ez dakit, ondarea dela, nahiko da, ez dago erlazionatuta beste gauzekin, aukeratu dugu, eta badaukagu gauza monumento bat, eta monumento hori ondarea da, eta oso importantea da. Konturatu behar gara, gauza aukeratua dela, eta horregatik, gu lantzen ditugu gai hauek. Lantzen ditugu ondarea, zer den ondarea, eta hori da gaur ikusiko duguna, ulertzeko zer ulertzen dugun guk, zer den patrimonializazioa edo gauza bat ondarea egitea, hori erlazionatuta dago balorazioarekin edo balio ematearekin, eta gero ondare hezkuntza guk hori eramaten dugula. Eta gero, azken puntu izango daia, hori zergatik esaten dugun, beti generoa daukala, eta batez ere, genero maskulinoa daukala, ez besterik ez, bale? Hori ikusten duzuenez, ni saiatuko naiz beti irudi guztietan jartzen ditut irudiak, non emakumeak agertuko diren. Emakumeak leku horietan guztietan egon garelako, baina ez dira hor gaude, egon gara lan egiten, milaka gauza egin dugu, baina gero ez gara agertzen. Orduan, ikustaraztea non egon garen, zer egin dugun, eta hori nola landu behar dugun. Lehenengo gauza, zer da ondarea? Kontzeptu zabala da. Nik hemen jarri dizuet, ni Bizkaitarra naiz, eta hor daukagu adibidez industrializazio garaiko elementu bat. Hori orain dela utakizen bat urte, ezen ondarea. Inork zuen pentsatzen alako elementu bat ondarea izan alzenik, eta elementu hau bizitatzera joango garenik, eta etxe ingo genuela horri buruz. Industrializazioa zen gauza bat, azteko alako gauza galdu ditugu, bidetik. Hau orain konpontzen ari dira. Zestaun dagoen labea, eta zira konpontzen, eta egia zan nahiko deskontestualizatuta egon momentu honetan, baina gutxienez ez dute bota, eta hor badaukagu esateko ze garrantzia izan zuen ezkerraldean industrializazioa. Bizkaian zer gertatu zen, herri batzuetan, adibidez ezkerraldean. Barakaldo industrializatu zen, jende asko joan zelako arabizitzera, industria pilo bat sortu ziren, meategiekin erlazionatuta eta gero labe garaiekin, eta desagertu zen osegoen ondarea, nekazal munduarekin erlazionatuta. Oso gauza gutxi gelditzen dira. Ematen du Barakaldo adibidez sortu zela industrializazioarekin batera. Orain industrializazioa bukatu zen, eta ziren dena botatzen. Eta orain batzutan galdetzen badiegu hango ikaslei, ze ondarea daukaten, eta nik hori nire tesia halako gauza galdetzen dituen, eta Barakaldoko jendea adibidez, institutuetako ikaslek esaten zuten haien ondarea zela BEC edo Mastenter. Halako gauzak ateratzen ziren. Hona zen duzu, zergatik, eta baloratzen ez delako momentu batean, baina horregatik hasi behar gara, balorea ematen, halako elementuei, eta lortzen ari da edo gauzak egiten ari dira. Horregatik esaten dugu, da eraiki eta deseraikitzen den kontzeptu bat. Gauza batzuk sartzen dira ondarearen munduan, eta beste gauza batzuk ateratzen dira ondaren mundu horretatik. Orain saiatu behar garena da, sartu elementu horiek emakumeekin batera, eta beste taldeekin, ondarearen mundu honetatik kanpo gaude emakumeok, eta beste talde batzuk. Baina gaur zentratuko gara honetan, baina ez gara bakarrak. Karo, gu planteatzen dugu ondarea gauza holistiko bat izango balitz bezala. Zan dugu, hitz egitu ondareari buruz, esanez, ondarea da gauza bat teknologikoa, edo ondarea dela naturarekin erlazionatzen dela, edo ondarea dela zerbait artistikoa. Hor jarri ditut adibidez, beste elementu bat da, hori eskarabilera, da basauriko pertsonai bat. Jaietako pertsonaia, baina jaietako pertsonaia hori orain haientzat kultura, haien identitatearekin eta kulturarekin erlazionatuta dago, eta horregatik bai egin dute, momentu honetan dago, estatu hauek daude jarrita, ikusten dituzue hauek jarri dituzte, hauek dira jaietako kartelak, balorea eman diote elementu honi. Eta hau ezer ziren, emakume hau ezer ziren, joaten zirena, klaro, basorien bebai industrializazioarekin erlazionatuta, zegoen enpresa handi bat, La Baskonia talako enpresa, eta enpresa horiek, klaro, ikatza erabiltzen zuten. Eta ikatzaren zatiak, erretzen zutenean jausten zirenak eta erretzen ezena, edo trena
pasatzen zenean ikatzarekin bebai hor galtzen zen eta jausten ziren eskarabila deitzen zen, soberan gelditzen zena, gero etxeetan erabiltzen zuten, etxeak berotzeko, bai, adibidez, gerra eta gero asko erabiltzen zen, jende pobrea, eta, bueno, nire etxean, ni badakin nire etitetan nire eman baioten zirela eskarabila hartzera eta gero saltzen zutela, adibidez, ez dira basorikoa, arrigorregakoa, baina hori egiten zuten adibidez. Odan, momentu honetan, hau da, elemento identitario bat basoriko jendearen txat, eta jarri diote izena, eta horre, eta pentsatzen bozu, elementu honetan biltzen dira gauza hauek guztiak. Bai, da, elementu, esan aldugu, holistikoa, sartzen dugulako kultura, naturarekin errazonatu aldugu zelan gauzak egiten ziren, edo errazonatzen dabe bai industrializazioarekin, ordan da elementu bat, non landu nahi badugu zerbait basauriko historiari buruz edo Bizkaiko zera horretakoa, erabili alduguna saltzeko. Eta gainera kasunetan, bai, berreskuratu dute emakumeren papera. Hori bai esan behar da, basorin berreskuratu dutela hau, esan dutelako aspaldianik kristolako mugimendu feminista, eta kristolako burruka egin dutelako gauza hauek lortzeko, ez datore edo nondi, beti burruka bat egon da, halako gauzak egiteko. Bai. Edo, ondare holistiko izan daiteke urdai, bai, orain bai daukagula ez da, pilpilan dagoela, Guggenheim egingo duten edo ez, eta berez, Guggenheim izango da, ez dakit ondarea artistikoa egongo den horren barruan, eta egun, baina berez, urdai bada ondarea. Eta ondare mota guztietakoa dauzka barruan. Landu aldugu ondare naturala dago, etnologikoa ikusten dugulako zelan bizi ziren, historiko-artistikoak, basuloa daudelako, santimamine dago hor, zientifiko-teknologiko, antxineko horre justo leku horretan egin nahi dituzte momentoetan Guggenheim, justo horre astillero batzu zeuden lekuan, izan aldela, haien erabili aldugun beste modu batean, irakasten zergatik zegoen hor astillero bat, ezta, eta lako goza. Baina, bueno, orduan, hori izango zen ondarea guretza. Osa, elementua guztiak, ja, ondarea da. Bai. Baina, karo, pentsatzen dugu, eta zergatik hau da ondarea? Nork erabaki du, ea zer den ondarea eta zerrez? Argi daukaguna gu da, ondarea gizakiok historia bezala. Gizakiok erabakitzen dugu zer izan behar den ondarea. Esaten dugu, hau interesatzen zait eta mantendu nahi dut, edo hau ez zait interesatzen eta ez dugu mantenduko. Azkenean da, horri deitzen diogu patrimonializatzea, patrimonializazioa, gauza bat ondare bihurtzea. Eta horretan dago prozesu bat. Eta gertatzen zeguna da, giza talde batek aukeratzen du zer den ondarea. Adibide bat. Orain gertatzen ari da Iruñean erorien monumento horrekin. Momentu batean, batzuek erabaki zuten hori ondarea izango zela, ezta? Eta orain beste batzuek esaten dutena da, hori ezin da ondarea izan. Zer representatzen duen eta zer daukagun. Edo Gasteizen, ezta? Daukagu orain Zaramagako eleizarekin. Orain, pentsatu dugu da, memoria historikorako espazio bat izango da. Ondare bihurtzen ari da. Eta izango da leku bat gogoratzeko hor gertatutakoa. Hainbat elementuekin, ja berez eleiza bera, eta gero hor bildu nahi diren elementuekin. Orduan, momentu batean, hori nor pentsatzen zuen posiblea izango zela. Beste buruka bat izan da, eta orain badakigu, pausuak eman direla, alako gauzak egiteko. Orduan, momentu honetan, hori patrimonializatu alda, erabaki batzuk egon direlako, eta, hori erabaki batzuk daude horretan. Horregatik, esaten dugu beti, erlazionatuta dagoela ondarea, gure identitatearekin, guk aukeratzen dugu, gure identitatearekin, eta taldekide izatearekin. Eta gu identifikatzen gara elementu batzuekin. Hori da patrimonializatzea. Horregan, momentu batzuetan gauza batzuk posibla dira ondare bihurtzea, eta beste batzuk ez. Eta hori oso importantea da, azkenean guk aukeratzen dugunez, aukeratzen dugu zer ez den sartzen. Eta horregatik beti pentsatu, talde batzuk inoiz ez dira lagun. Memoria historikoarena gauza berria da, patrimonializatzea aleko elementuak, pentsatzen bauzua dena den. Ez eta, horrein dela asko, diktadura bukatu, noiz hasi dira alako pausuak ematen patrimonializatzeko elementu batzu. Prozesu luzea izan da. Lehenengo pausua zerbait bihurtzeko ondarea da balorea ematea gauza horri. Balorea, zelan ematen diogo balorea. Hemen jarri dut adibide bat, ezkerra aldean, Dolores Ibarruri Gallartakoa zen, Bizkaitarra, eta adibidez bere herrian, Gallartan,
badauka monumentoa, dauzka kaleak, elementu importantea izan da. Dolores Ibarruri buruz egiten baduzu herri horretan, argi dago balore badaukala, eta dago institutua dauka, horregatik dago, institutua deitzen da Dolores Ibarruri. Dauka eginda estatua hori. Museo bat dago, Meagintzaren museoa, eta Meagintzaren museoan daukate sala berezi bat Dolores gogora aipatzeko. Orduan, egin dutena izan da, balorea eman pertsona honi, eta orduan balorea eman da, ja hasi dira, guztiok hasi pentsatu dugu, edo hasi gara pentsatzen, pertsona importantea dela. Haien pentsatu zuen, mundu guztia zekien pertsona importantea zela. Bueno, bai, igual alde bat bai, baina ez modu horretan. Eta jartzen diogunean izena, gogoratzen dugunean hainbat arlotan, balore, beste balore hori ematen zaio, espazio horri, pertsona horri, edo egin duenari. Orduan, eta horretarako beti kontuan hartu behar dugu, zer gertatzen ari da gure mundu honetan, testuinguru kulturala nolakoa den, testuinguru historikoa, psikologikoa, politikoa, eta politikoa, gero aipatuko dut, garrantzia asko dauka alako gauzetarako. Orduan, ondarea mota asko dago, eta gauza asko izan alda ondareari buruz. Gai politikoa, zergatik da gai politikoa. Hor daukazuen irudia da testu liburuetan normalean agertzen den irudi bat, marrazki bat da, ikusten zuen, zergatik da marrazki bat, hori da kolonizazio marrazki bat da, ailegatu zenean kolon, ailegatu zenean Ameriketara, eta hasi zen kolonizazioa. Ikusten baduzue, ze irudia, irudunetan ze ideia transmititzen duen, azteko, esan aldugu, igual lehenengo bidai honetan ez ziren joan emakumeak, esan aldugu, igual ez, baina ez egoen indigenarik leku horretan, ailegatu zirenean konkistatxaileak, bai, ez da, hor bizi ziren, aieba zeuden, baina justo, irudiak ikusten baitugu, eta hau da irudi bat, iaia testu liburu guztietan, lehen hezkuntzako testu liburuetan, hitz egiten dugunean, kolon edo kolonizazio zerari buruz, agertzen dena. Eta hango biztanleak ez dira agertzen, hor zeudenak. Ematen du dena izan zela, ara joan zirenak eraman zuten kultura eta gauza guztiak eta lan agertzen. Horregatik esaten dugu, gauza bat baloratzea edo ondare bihurtzea gai politikoa dela. Gai politikoa da, azkenean erabakitzen delako, bizi gara gizarte politiko batean, eta orduan hortik ikuspuntu horretatik erabakiko dira gauza. Kulturarekin erlazionatuta, bebai, eta identitatearekin erlazionatuta, baina berez, halako gaiak agertuko dira. Orduan, zer gertatzen da? Ondarea, esaten badugu dela, ondarea da ikusten den historiaren parte bat. Historia egiten badugu indusketa bat, indusketa horretan aterako dugu eta ikusi ahal izango dugu eta ikutun nahi izan ez gero, zer erdia aroan, zer egiten zuten edo zer erabiltzen zuten, igual egiteko katedralak, topatzen badugu alako elementu bat. Orduan, da ikusten dugun eta ikutzen duguna. Baina, orduan, edozein gauza kontsideratu aldugu ondare. Baina historia ofizialak egiten duena da, esaten du, ez, hau da importantea dena eta hor jarriko dugu. Hau izango da. Orduan, horrekin lortzen duguna da esatea, importantea dena historia ofizialekin erlazionatzen dena bihurtuko dugu ondare. Berez, historiarekin egin duguna, ondarearekin egiten dugu berdin. Ondare horretatik edo iturri horietatik ateratzen dugulako informazioa historia eratzeko. Eta historia bebai eraiki dugun gauza bada. Azkenean, iturriak hartzen, eraikitzen dugu historia. Eta ondarea erabiltzen dugu modu horretan. Normalean, ondarea badoa historia ofizialerekin batera. Pentsatu nolako izan den, edo ezagutu dugun historia ofiziala, edo irakasten diguten historia. Horren arabera izango da, egiten dugun ondarearen irakurketa. Hemen, daukazuen zati horretan, hor daukazuena da, nire ikasle batek egin zuen gerradu amaierako lan bat. Eta berak ikertu zuen, testu liburuetan begiratu zuen, zelan agertzen ginen aro modernoan, emakumeak, eta bebai beste gutxiengo, talde gutxiengo batzuk. Adibidez,
Esaten zuen, aro modernoa lantzen badugu, argi dago kolonia aro modernoan joan zela, hori landu behar da, orduan, zelan agertzen dira hango biztanleak, Ameriketakoak, zelan hor bizi zirenak. Zelan agertzen dira izenak? Bueno, gauza biak landu zituen. Hemenik ekarri du da, zelan agertzen garen emakumeak edo zelan zei izenak agertzen diren izen propioak. Hori importantea da. Zei izen propioak agertzen diren, testu liburuetan, zeintzu diren gizonenak eta zeintzuk emakumenak. Testu liburu hauetan, ikasle horrek egin zuen lan honetan, ikusten duzuenez, hauek dira, gizonen izen propio guztiak, agertu zirenak. Ikusten duzue, asko daude. Alonso Cano, Bartolomé Esteban, Calderón de la Barca, Fernando Aragoikoa, Francisco de Goya, Francisco Salzillo, Colón, Carlos Bigarrena, Carlos Laugarrena. Hoiekin guztien bate, 3 emakume hauek agertu ziren. Eta emakumeak begira, zeintzu diren emakumea da, Elisabet Lehenengoa, erregina, Santa Teresa Jesusena, santa bat, eta Leire. Leire bere zen, liburu horretan, lehenengo sarrera egiteko, hitz egiteko zer gertatzen zen liburuan, agertzen zen protagonista edo, bere zen gaur egun goneska bat, Leire, zuena izena, eta berak egiten zigun unitate horren aurkezpena. Ez da historiaren protagonista bat. Hoi ziren agertzen zen 3 izenak. Hau ez da liburu batean, egin zuen lana, 4 liburu hartu zuen, euskaraz, eta orain dela 3 urteko liburuak, edo orain dela 3 urte egin zuen lan hau. Hemen ikusten dugu horregatik, zer agertzen den, ze ikuspegi agertzen den adibidez, ondareari buruz edo historiari buruz testu liburuetan. Eta da, ikuspegi hegemoniko eta androzentrikoa da beti. Eta normalan ez dira agertuko, ez gara agertuko emakumeak, baina ez dira agertuko gutxiengoak, talde gutxiengoak, edo mendeko taldeak, edo galtzeilik izan direnak gerretan, normalean. Hori argi gelditu da bai azkenengo urtetan, memoria historikoarekin. Orain hasi dira gauza batzuk sartzen, baina beste izen batzuk ez ziren sartzen. Orain guztiok eta hortzen zaigu burura eta bai emakumenak, ezta? Emakume batzuen izenak memoria historikoarekin erlazionatuta, baina orain dela gutxi arte, hori beste izen batzuk agertzen ziren gure kaletan, edo historia lantzen genuenean, orduan hori holan izan da eta beti baztertu izan dira. Berez, izilarazi izan dira, bai. Orduan esango dugu, hori gertatzen da. Jarriko ditugu beste adibide batzuk. Baina hori gertatzen bazen dugu, zelan lortu aldugu horri buelta ematea. Guk ondarea lantzen dugunen, esaten dugu, daude beti 2 balorazio mota. Esaten badugu beti, lehenengo pausua baloratzea dela, balorazio mota bi dago. Lehenengo balorazioa da, esaten dugu, kanpo balorazioa, eta da, talde batzuek egiten dutena. Ona etortzen dira eta esaten digute, hemen daukazuen elementu hau, zubi hau, oso importantea da, eta aukeratu eta esan behar dugu dela ondare mundiala. Adibidez, Euskal Herrian dauzkagu batzuk. Dauzkagu Bizkaiko zubia, Bizkaian, hori ondare mundiala da, eta gero badauzkagu bebai, dena kobasuloak, guztiak, hori ez dago bat edo bi da prozesu hori, eta Santiagoko bidearekin relazionatutako dauden segur zenbat espazio. Berez ez dago gauza bat olan, esaten dute, baizik eta pasatzen da lekuietatik, eta orduan eremu horiek dira ondarea dira. Baina hori, momentu batean, aurkezten da, eta gobernuak esan aldu bebai, pentsatzen dugu mantendu behar dela, eta igual batzutan ez da egon herri horretako mugimendu bat hori lortzeko. Aukeratu da eta erabakitzen da hori izango dela ondarea. Horrek ez du esan nahi txarto dagoenik, nik honekin esaten dut ondo dagoela eta batzutan holan berreskuratu dira espazio batzuk eta mantendu egin dira. Baina, hori gertatzen da prozesua dela, kanpotik esaten digute, guk esaten dugu, hori ondarea izango da, eta gero batzutan gurea egiten dugu. Eta gero garrantzia ematen diogu, eta hori prozesu hori importantea da. Baina, prozesu hori bakarrik gelditzen bada, gure ustez, hezkuntza ondarea eta lantzen dugunu, pentsatzen dugu ez dela nahikoa. Behar dela barne prozesu bat, gurea egin behar dugu.
prozesu hori gurea, zelan, esan ez, hori importantea da gure herrirako, gure historiarako, talako gauzak. Horretarako dago barne valorazioa. Hor jarri dudan adibidea da, hori da meategi bat. Hori da Gallartan dagoen kristolako zulo bat. Benetan, ez baduzu ikusi da, ikaragarria da, zulo bat erraldoia delako. Azteko, zulo horren gainean bazegoen Gallarta bere garaian. Eta Gallarta lekuz mugitu zuten herri osoa, hori oso ondo ikusten da museoan, hor, klaro, garai horretan ikusten zutenean hor bazegoela burdina, errezena zen, burdina asko dago, atera behar dugu burdina egiten zuten. Pantanekin egiten zen, ez da, herria mugitu, meategiekin bebai. Hor kendu zuten, mugitu zuten herria lekuz, sortu zuten Gallarta berria, orain dagoen lekuan, eta meategi hau dagoen lekuan, Gallarta zegoen. Hau itxi zen, 80 piko, espentsa, 20. mendearen amaieran itxi zen meategi hau. Eta orain ez dago ezer, eta hor burrukatzen ari dira, ondarea izendatzeko, lortzeko gutxienez babesa, babes mota bat. Kasu honetan, hau eskatu duena herria izan da. Gallartako herria, identitate handiko herria da, eta haiek sortu zuten museo bat, haien museo sortu zuten, eta museo horretan meagintzari buruzko lanketa bat egin dute. Eta horregatik bai, hau mantendu nahi dute. Gainera mantendu nahi dute, aukera egongo balitz, zaila da, hori da, sartu behar da kristolako lana izango da eta dirutza, baina egiteko bizitak beste meategi batxotan egiten den modu. Orduan hau da, barneko valorazio bat, haiek lortu zuten eta burrukatzen lortu zuten ez tapatzea. Momentu batean itxi zenean, enpresaren asmoa izan zelako erabiltzea zarama botatzeko. Beste leku batzuetako soberan zegoena, horre, kristolako zuloa, bete alzuten beste gauzetaz. Eta hor burruka bat egon zen, eta lortu dute hori gelditzea, eta momentuz ez da ezer egin, baina hor dago. Eta, bueno, ikusten da, ikusi alda, eta adibide bada gauza batzuetarako. Hortan, hau nahi deitzen diogu barne valorazioa. Baina argi daukagu bi valorazioak batera joan behar duela. Barne valorazioa eta guk orain lortu behar duguna da emakumeen ondare valorazioa, barneko izatea, hori da horregatik azalpen hau guztia, baina, klaro, hori egiteko iruditzen zaigu oso importantea hezkuntza. Horregatik guk egiten dugu alako kontzeptu bat lantzen dugu, patrimonializazioa, daukagu valorazion externa, hezkuntza, barruko valorazioa, eta gero ja valoratzen dugu. Honekin zer esan nahi dugu? Esaten badigute bakarrik kanpotik, gauza bat importantea dela, eta gero hori ez badugu eramaten hezkuntzara eta gure ikasleekin landu, esanez hori bai importantea dela, edo gutxienez landu behar dugula gure identitatearekin erlazionatzen dela, gure ikasleek ez dute modu horretan ikusiko, ez dute modu horretan landuko, eta momentu batean, hor daukago elementu hori, gure herrian dago, baina batzutan ez diogu garrantzirik emoten. Eta hori gertatzen da, galdetzen badiogu fijo, Portugaleteko ikaslei daukate horre Bizkaiko zubia, importantea da, baina zergatik. Galtzen da ideia hori ez da, zu baloratzea zurea delako, transmititu delako zerbait, zergatik jarri zen leku horretan, zer gertatu da, historiarekin, hori lotzea. Gure ustez, bi valorazioak batera jarri behar ditugu. Eta hasi behar gara valoratzen bai, beste talde batzuek egin dutena edo emakumeok egin duguna historian zehar. Horregatik guretzat beti da, oinarrizko gauza bat hezkuntza da, ondare hezkuntza eta hezkuntzaren bidez hau lantzea. Ondare hezkuntzarekin erabiltzen da segida bat, sentsibilizazio segida bat, esaten dugu, esaten dugula beti. Zerbait baloratu nahi badugu, hasteko ezagutu behar dugu. Landu behar dugu, landu behar dugu ikasleekin, landu behar dugu itxaldietan, landu behar dugu gure herrietan. Gure herrian zerbait badago, zergatik ez dugu hori azaltzen, zer daukagun, eta zergatik sortu den. Ulertu behar da, esan aldugu daukagu Bizkaiko zubia, baina zergatik, edo hemen, izango duzu, lortzen denean egitea Zanamagako leizaia memoria historiko espazio, ez da bakarrik espazio hori ezagutu behar dugu, baina ulertu behar dugu zergatik dagoen, zergatik dago espazio leku horretan, zer gertatu zen leku horretan. Ikasi behar dugu, hori egiten dugu, ikasi behar dugu errespetatzen. Errespetatzen, batxutan, ondari errespetatzen ez delako. Orduan, modu horretan ezagutu ulertu eta errespetatzen badugu, balorea bat emango diogu. Eta, modu horretan zaindu, gozatuko dugu horrekin, eta berez transmitituko diegu bestei.
Gustatu zaigolako. Orduan, guk esaten dugu, lantzen dugunean, segida hau erabili behar dela ondarea lantzeko. Bai. Eta orain pasatuko gara ja orduan hitz egitera genero perspektibarekin batez ere, baina gu deitu diogu honi memoria duen ondarea. Horretarako erabili dugu beste historia irakasle batek erabiltzen duen kontzeptua da historia con memoria deitzen duela, bai. Orduan esaten du historia con memoria da kuesta, da bigarren hezkuntzako irakasle bat, baina gauza oso interesgarriak idazten ditu memoria historikoa eta gerra zibila eta alako momentuak zelan landu. Eta hauek, berak esaten du, historiak ez badauka memoria, zerbait galtzen ari dela. Eta guk esaten dugu, ondareak ez badauka memoria eta ez badugu transmititzen memoria hori, normalean da galtzaileen memoria, historian egon ez direnen memoria, horregatik emakun memoria, gutxengoen memoria, hori ez badugu eramaten, orduan zertarako nahi dugu, ezta? Zer transmititzen dugu ondarearekin edo historiarekin. Hortik dator kontzeptu hau. Eta kontzeptu honekin relazionatuta, ikusi dugu ja, hasi direla gauza batzuk egiten. Egia da, ja, orain mende honetan, eta aurreko mendearen amaieran bebai, hasi ziren kontuan hartzen gerretan gerrak galdu zituztenak oroitzea. Adibidez, gure kasuan, basi diralako pausuak ematen alakoetan. Adibidez, kaleak aldatzen izenak eta jartzen beste izen batzuk. Edo museoetan sartzen ideia horiek. Orduan hori hasi da lantzen. Pobrei buruz hasi gara hitz egiten. Eta orduan hasi gara ja lantzen zer, ematen zuen historia bakarrik edo ondaria bakarrik zela aberatzena. Orduan ondaria zen gauza bat elitista. Konturatu gara, bizial garela eta izan garela meategi batean lanean eta meategi hori, azkenean da horre jendea lan egiten zuen eta hori daukagun ondarea. Eta hori transmititu behar dugu, zelan bizi zen jendea leku horretan eta zergatik bizi ziren eta zelan izan den haien bizitza. Edo emakumena eta beste gutxiengoena. Orduan, hasi da prozesu ematen, balio ematen halako aspektuei. Beste orain arte agertzen ez ziren aspektuei eta orduan ondare bihurtu dira elementu ezberdinak. Eta orduan ja hasi gara identifikatzen elementu batzuekin. Zer gertatzen zen? Esaten bai gute, eleiza hau ondarea da. Esan digute, ondarea da. Zergatik da ondarea? Eleiza delako, erlijioarekin erlazionatuta dagoelako, jakina, eta importantea izango da. Baina, beste elementu batzuk egongo dira, saltzen digutena bai, nolako izan zen herri horretako historia. Etxe bat, bai? Garai batean pentsatzen bozue, fijo, herri guztietan ezagutzen dugu, zelan desagertu diren baserriak. Eta batzutan ematen du, gure antxineko etxeak edo nik ez dut esaten baserria, eta osagun non bizi garen, garai zonalde horretako etxe motak. Desagertu dira, momentu batean, eleizak edo ziren importanteak, elementu horiek, eta baserriak ez ziren importanteak, botatzen ziren. Orain dela gutxi, nire ondokerri batean ugaun, bota zen dorretxe bat, 20. mendearen amaiera. Eta orain pentsatzen zuten zuzelako barbaridadea. Momentu horretan, elementu hori zen egin importante eta botal zen. Orduan, hasi dira ja, beste elementu batzuei garrantzia emoten, eta orduan, gero, azten gara gu identifikatzen elementu horiek. Orduan, zergatik generoa sartu behar dugu ekuazio honetan. Generoa sartuko dugu, honi buruz hitz egiten ari garelako, baina beste baten bat sartu ala genuen. Gu esaten dugu, lortu behar dugula, egitea, identitate, ondarea gure identitatearekin erlazionatuta dago. Guk aukeratzen dugu, guk esaten dugu, identifikatzen gara elementu horiekin. Zer gertatzen zaigu batzutan emakume hori? Ez garela identifikatzen. Zergatik identifikatuko gara elementu horrekin. Adierazten du zerbait gure bizitzarekin, edo gure gauzekin. Da gauza bera jendeak esaten duenean, berdin da erabiltzea gazteleraz el generiko maskulino, guztio gaude sartuta, hori emakume hori galdetu behar ziguten, ea sentitzen garen sartuta generikoa maskulino erabiltzen denean. Zaten behan, todos, todos nien naiz. Olertzen edo aldatzen dugu halako gauza. Orduan, lortu behar duguna da, emakumea zentearaztea horren barruan. Eta horretarako, lortu behar duguna da, guk esaten dugu, identitate erakargarriak egitea. Animatzea, sortzea ondarea,
edo egitea ondarearekin zerbait, emakumeak hasteko patrimonializatzen haiena. Adibide bat. Guri gertatzen zego batxutan, jaten garenean, elkarrizketa bat egitera, eta galdetzen diegunean emakume bat egin, kontatuko diguzu nolako izan zen, edo izan ziren zure, zer egin zenuen gerra garaian, edo posgerran, zelan bizi zineten, eta emakume batxoak erantzuten dute. Ai, eske nik horri buruz ez dakite zer, galdetu hobeto nire senarrari, eske berak egiten zuen importantea zen, ni hemen bakarrik nengoen etxean. Osea, ez diote balorea ematen haien bizitzari. Osea, haiek egin duten horri ez diote balorerik ematen. Osea, ematen diote balorea beste pertsona bati egin dionari, batez ere gizona delako, eta beti gure historian pertsona horiek egin dutena izan da importantea. Beste ona izan da, gauza, laguntzen, gauzak egiten, baina orduan, pentsatzen dugu ez dela importantea, orduan ez dugu azaltzen. Osea, ez dugu kontatzen zer gertatu den horren inguruan. Eta gero, azten direnean kontatzen, elitzen esaten duzu, ai, lamar. Eta honek esaten zuen, berak ezuela ezer egin, edo ezela importante. Orduan, horregatik esaten dugu, erakargarria egitea. Osea, haiek azteko kontatzen eta baloratzen egin dutena eta bestei transmititzen. Osea, importantea delako, balore eman behar diogu alde horretatik, identitate horretatik. Eta gero ezten dugu, identitate hori izan behar dela barneratzailea. Berez ja, hasieratik esan dugu, ondarea hartu behar gaitu guztiak. Eta ez bakarrik pentsatzea batzuena dela. Alde batetik, erakarri behar ditugu emakumeak kontatzeko haien historia, eta beste aldetik sortu behar ditugu ondare barneratzaileak non guztion historia kontatzen den eta guztion ondarea den. Bi kontzeptu hori, bestela ez dago moduri. Gauzak aldatzeko. Horregatik esaten dugu, zer jakin behar dugu lehenengoz. Egiteko alako gauza bat lehenengoz pentsatu behar dugu. Ze ondaria daukagu gure herrian, adibidez. Ze ondaria daukagu, zergatik daukagu ondare hori. Nork esan digu hori ondarea dela. Zertan oinarritzen da. Eta azten gara pentsatzen agian esango dugu, interesgarria da, eta igual hori azaldu behar dugu, baina igual falta zaigu zerbait gehiago sartzea, edo agian sartu behar dugu beste ikuspuntu bat, eta orduan, edo beste galdera batzuk egin, eta beste galdera batzuk horiek eginda agertuko zaizkigu beste elementu batzuk. Orduan da, ondare berriak sortu behar ditugu, hori argi dago. Baina horretarako jakin behar dugu zer dagoenak, zer azaltzen duen eta zertan oinarritzen den, nondik datorren, nork aukeratu duen hori ondaria izatea, eta beste aldetik aztertu behar dugu zer falta den. Eta hori normalena da, zailena. Oso argi daukagu gauza bat txarto dagoenean, baina ez dugu zer falta da. Falta dena ikustea, eta normalean emakumeokin gertatu izan den izan da, ez geundela. Eta ez geundenez, ez dago txarto, baizik eta ez gaude. Eta orduan esaten digute, zu ez zeundeten. Ez ba zeundeten, zergatik egon nahi duzue orain. Eta bilatzea falta dena oso zaila da. Baina egon gaude, adibidez, gure... Gero hori jarri ditudan adibidetan ikusiko dugu. Non bilatu behar ditugu ze falta diren gauzak? Historian. Historian gauza asko falta dira. Hemen dauzkazue adibidez, justo momentu horretan izan zen, Arabasare atera zenean eta gauza pilo bat publikatu ziren prentsan, Arabasareari buruz, eta zaten dugu, emakumea dauzkagu hemen. Orain dela gutxi arte honi buruz ez da itxegin, ematen zuen gerra zibilan gizona baino zeudela. Eta espiak edo gauza kontrolatzeko edo pasatzeko eda gizona bakarrik zeudela. Ez, emakumea bat zeuden, hor lan bat egiten. Baina, garrantzia eman ezaionez ez da agertzen. Eta beste gauzati. Eta ez da galdetzen, inork ez du galdetu, emakumea daude, zer egiten ari dira. Historia da, guk eraikitzen dugu, kontuan hartuta, ze galderak egiten ditugun, eta ze dokumentuetan bilatzen dugun. Batzutan ez badugu bilatzen, hori ez dugu inoiz topatuko. Hongo esaten duguna, bilatu behar dugu. Eta galdera horiek egin behar ditugu, ateratzeko informazioa. Eta horrein, pizkanaka gauzak agertzen dira. Anarkista dauzkagu. Beti izaten digute, adibidez, emakumeek ez zutela burrukatu frentean. Egia da, ez zela majoritarioa izan, frentena. Baina emakume batzuk egon ziren. Eta gero zergatik ez ziren egon. Zein izan zen arrazoia, adibidez, emakume anarkistek alde egiteko frentetik. Ez ziren joan haiek nahi zutelako, debekatu zieten.
debekatu zieten beti bezala esanez, gaizotasun, sexualitatea zela eta gaizotasuna transmititzen zituzten, osea, debekatu zieten parte hartzea burrukan, gero esaten dute emakumeok ez dugula burruka horretan parte hartu modu zuzen batean, eta gainera, claro, zergatik errua zelako gurea beste soldatu gizajoak, gure erruz transmititzen zirela ez dakize gaizotasunak. Ez da izango gizonen errua, baizik eta emakumena eta debekatzen dizute. Baina gero, gainera entzun behar duzu, ez duzula parte hartzen. Orduan, halako gozak azaldu behar dira edo atera behar dira. Horrekin ez dugu esaten leku guztietan egon garenik, baina gizona bez dira egon leku guztietan. Baina gauza batzuei ematen zaila garrantzia eta beste batzuei ez. Zer da garrantzitsuagoa? Osa, ez da zen garrantzitsua izan momentu batean egotea frentearen beste aldean eta bai mantendu alizatea familia eta beste gauza batzu, baina horri buruz normalan ez digute askorik kontatxe. Bai, batzuk frentean egoteko, gero bai zeuden lanteagia zeuden eta lantegi horietan lan egin behar zen. Horren oso famatua da, zelan dauka izena, la rematxadora, izena, dauka, eta mundu guztia jartzen du, orain martxoaren 8 dela eta irudi hori emakumearen haula. Hori nondik dator? Hori zen propaganda bat, gizonak mundu gerran joan zirenean frontera, deitzea emakumeak lantegietara hurbiltzeko eta lan egiteko lantegietan. Rosi la rematxadora, hori da. Orduan, emakumea bazeuden, eta momentu batean beharrezkoa zirenean deia egiten zen. Venga, guztiak lan egin behar da, balio duzue lan egiteko, baina gero horri zaio garrantzirik emoten. Hori, orduan, historian beharrezkuratu behar ditugu gauza horiek. Dena da importantea, gerra batean frontea izango da importantea. Landu nahi badugu memoria historika, baina frontearen bestaldetik zudenak, bestela ezinezko izango zen hori mantentzea. Eta gero, hitz egiten dena, adibidez, historiari buruz egiten ari gara, eta memoria historika eta gerra zibila, kontuan hartu behar dugu, represioa, emakume represioa desberdina izan zela, beti den bezala. Emakume sufritzen duten represio eta gizonena desberdina da. Hori landu beharko zen beste modu batez, eta hori azaltzen. Eta, egiten da, baina ez igual egin behar zen moduan eta sakontasun guztiarekin. Hori historian, berreskuratu behar dugula. Gero herrietan, landu behar duguen lo lokal. Nik eben jarri dizuen nire herriko adibide bat orain dela, 2 urte, izan genuen mobidita bat. Zein da mobida? Ez daukagu, azten bazara lantzen kaleen izena, konturatzen zara, emakumeok ez gaudela. Nire herrian, 10.000 biztanleko herri batean, daukagu 3 kale emakume izenekin, 3, bai. Bat da errota baten kalea, fijo igual errota hori etorriko da emakume baten errota zela ez dakigu, baina da Madalen errota. Beste bat da Santa bat, Santa Isabel, berriro, eta bestea da idazle bat, ez du goretzen hori indizena, Kontxa Espina. Kontxa Espina idazlea, bale. Orduan, 3 horiek, beste guztia dira gizonen kaleak edo lekuen kaleak, toponimikoak. Eta orduan planteatu zen, hasi ginen mugimendu bat egiten, gauzatzuk egiten, jartzeko kaleen berreskuratzeko izenak, eta galdetu Arrigorriagako jendeari 6 izena, haien uste 6 izena jarri behar ziren emakumekin erlazionatuta. Egin zen bosketa bat, atera ziren hainbat izen, eta planteatu zen, begiratuko dugu daukagun horren dino frankismoarekin erlazionatutako kaleak. Eta holan izan ez gero, errezena da, inocentes, gu. Pentsatu, hori ez horrez izango da, porque total, kale frankistak badira, izango da, kale hori izena kendu, eta emakume baten kalea, berdin zitxegone, izena edo feminismoarekin erlazionatutako izen bat, posibla zen martxoaren 8 edo feminismoa edo izena, bale? Ezin duzu imaginatu montatu zena. Itxela, izan zen. Osa, jendeak esaten zuen, aiei berdin zitxaiela kale hori frankista batekin erlazionatuta egotea, herriko frankista. Zen, azteko. Eta halako gauza, baina zergatik kale baten izena, eta zergatik emakume baten izena, baina nortzuk ginen emakumeok. Begira, halako gauzak esaten ziren, barkatu. Begira, esaten du honek, hay cuestiones más importantes que resolver en la zona, como mejorar las aceras o construir rampas. ¿Dónde vas a parar? Askoz importantagoa da hori, emakumeak ikustaraztea gure kaleetan, halako gauzak egitea, orduan, zaten dugu, zelako lanketa egin behar dez, porque guretzat gauza simple bazen montatu zen la leche, eta esango izuet, ez dira kale izen horiek aldatu momentuz.
erabaki genuelako gauzak gelditzea eta esatea, bueno, hasiko gara beste gauzekin. Orduan, hasi gara beste modu batez gauzak egiten. Eta parkeak, izenik gabeko espazioak, eta jartzen beste modu batuz, eta jarri dira, hango emakume batzuen izenak. Bosketa horretan atera zen matrona emagin baten izena, eta jarri da parke bati aldatu zaio izena, porque zen kulturetxeko parkea, orduan. Hori erreza zen jartzea. Bai, eta orduan hori jarri da modu horretan. Eta halako gauza, baina izen horiek, momentuz, daude hor dauzkagu stand-byk. Pentsatuta egunen baten egin behar izango dugula, baina montatu zena kontuan hartuta, zaila. Orduan, lan bat egin behar da honetan be bai. Testu liburutan, guk asko landu dugu testu liburuena. Eta testu liburuena pixka bat, nik esango nuke lotxagarria dela. Kontuan hartuta testu liburu horiek erabiltzen direla lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan eta gure ikasle guztiek ikusten dituztela. Eta testu liburu horietan, irudietan, emakumeak ez gara agertzen. Bueno, eta ikusi duzuen moduan jarritako adibide horretan, izen propioak bez ez dira agertzen. Osea, emakumeak normalen ez gara agertzen testu liburuetan. Gu beti egiten dugu lan bat, egin genuen aurre historiarekin eta orain erdiaroarekin, badauzkagulako pertsona adituak gai horretan, adibidez, badaukagu, Teresa Tapia badaukagu beste lankide bat, bi aste barru etorriko da erdiaroari buruz egiteko, eta bera kontatuko du horri buruzko guztia, baina bera kontatzen du, bere tesia horri buruzkoa dela, zeran emakumeok partatzen genuen, adibidez, katedralak eraikitzen. Hartzen baduzue, liburu bat, testu liburu bat, ez da agertzen emakume bat katedral bat eraikitzen. Eta irudia dira, marrazkia dira. Margoztuak zituzten, ez da, emakumeak. Edo, ze garrantzia zeuzkaten adibidez monastegiak. Monastegi bat agertzen bada liburu batean, gizonen monastegiak izango dira, baina emakumenak importantea ziren. Dago, oso argia da. Eta hori da, egin behar den lanketa bat. Guk egiten duguna gure ikasleekin adibidez da, irakasten diegu zelan ikusi sexista dela liburu hori, eta zelan, erabili behar badute liburu hori holan dagoelako, edo fotokopia batzuk holan agertzen direlako, zelan egin ikuspuntu kritiko batetik, da saiatzen garena gutxienez hori lantzeko. Museoena da bai superargia. Daude ikerketa pilo bat landuta museoen inguruan, ikusita genero perspektibaz dela kontuan. Naiz eta haie batzutan saiatu, eta hori ez da zalantzetan jartzen. Baina museoena oso argia da, Teresak egin zuen ja ikerketa bat horren inguruan, eta daude hemengo batzu, ni batez ere ezagutzen dut irakurri dudana Bilbon dagoena arkeologi museoarena, eta hor adibidez dauzkate oso polita da, berez museoa. Dauzkate kristolako irudiak azaltzeko nolakoa zen paleolito, nolakoa zen neolito, azten bagara aztertzen zenbat emakume agertzen gara eta zenbat gizon, berriro, ez dauka zentxuri, esan dizu, ez gara erdira ez gara agertzen, eta gurea ez da haintxarto gelditzen. Joten bagara beste museo batzuetara txarragoa da, baina orokorrean egin diren ikerketetan beti agertzen da, emakumeak beti minimo bat agertzen da museo guztietan, eta hori ikerketa pilo bat oso onak daude honen inguruan. Baina zagertatzen honekin, beti pentsatzen dugula, museo batean dagoena, liburu batean agertzen dena, edo kale bat izena badauka, edolako gauza, hori dira gauza importanteak. Eta hori da baloratu behar duguna. Esaten duzu, museo batean badago da, hori importante izan delako, eta emakumeak ez bazaudete, ez zaretelako importanteak eta ez duzuelako ezer egin. Oso, azkenean, leku hori dira leku berezia, bizitatzen direnak, eta esaten digutenak, nolako izan den gure historia. Horri ez badiogu buelta bat emoten eta modu kritiko batekin ikustarazten, argi gelditzen da, edo horiek adierazten dute, ez garela importanteak izan eta ez dugula ezer egin. Gurea agertzen ez delako. Buelta bat eman behar zaio bebai honi, edo gutxienez begi kritikoekin begiratu. Nik horregatik da, museotara joten bazete, begiratu haber zenbat emakume margolari dauden. Hori bai, emakume biluzik, kuadroetan fijo aurkituko duzuela pilo bat. Baina margolariak, zenbat, ze kopuruak agertzen. Orduan, azterketa horiek egin behar dira. Bai, orduan, hori kontuan hartzea. Jaietan. Jaietakoa da beste gauza, kultura da, gure ondarea da, ez da? Jaia dira gure ondarea. Museotan biltzen dugu ondarea. Testu liburutan azaltzen dugu nolakoa den. Eta jaietan bizi egiten dugu ondarea. Bai? Eta hori adierazten da zer den. Berdin gertatzen zaigu. Euskal Herrian daukagu, esan ditugu beti, leku espazio batzuk non emakumeok ezin izan dugun parte hartu.
Oso adierazgarria da, alardearekin. Ni antropologia ikasi nuenean, hasi zirenean movida honekin izan zen. Nire ikaskide batek parte hartzen zuen Hondarribitarra zen eta hasi ziren gauza hauekin. Eta horregatik gaur egun pentsatzen dut, zenbat urte pasatu diren horretatik, eta zen dut, gezurra dirudi, horrekin, orain dino, alako gaiekin egotea. Baina ez da zera bakarra. Jaietan hori ez dugu aldatu, edo, orain dino Hondarribin ez dute aldatu. Beste leku batzuetan lortu da aldatzea, beste modu batez, adibidez Ugaun, egiten zen alubiada bat, eta hor egin zuena herria, alubiada horretan bakarrik hartzen zuten da zela kofradia, eta kofradia horretan gizonek baino ez zuten parte hartzen. Eta hor, herriak antolatu zuen beste gauza bat, hasi zen talde bakoitzak bere antolatzen. Orduan, momentu batean, inork ez zuen parte hartu nahi kofradian, que era lo más aburrido. Porque hobeto pasatzen zuten, talde bakoitzak edo txokoa, baina denetarik edo kuadrilla, bakoitzak antolatzen zuen berea, da kristolako jaia ospatzen, astelen batean beti, azkenengo jai eguna, eta ospatzen dute. Orduan, eman dute saltu hori, pizka bat, burrukatuta bai, baina beste modu bat. Ez da nabaritu burruka hori modu bortitx batean, baina burruka egon da. Eta orain da ja parte hartu aldute. Laudiokoa bai, araban, nabaria da. Hor emakumeek egiten zuten zen zerbitxatu. Kofradia egunekoa, eta hasi zen, lehenengo emakumea parte hartu zuen, orain dela 4 urte, izango da, halako gauza bat, edo hainbat lekutan. Ordan, jaietan bai, buelta bat eman behar zaio honi, kultura delako ondarea da. Hitz egiten dugu honi buruz, ondarea delako, aipatzen dugu, baina gero ez gara konturatzen, ondare parte horretan, emakumeak ezin dugula parte hartu. Eta batzutan, esaten dute, baina zuek ezen nuten parte hartzen adibidez alardean, zuek ezen nuten ezineten horre burrukatzen eta horretan. Digo, hombre, klaro, aukera geneukan hori egiteko. Garai batean ezin genuen parte hartu, zuek gizone parte hartzen zutelako. Baina gainera, jai bihurtzen denean, ezin dugu parte hartu, antzinen ez genuelako parte hartzen. Ez da, orain jai bat denean eta guztio sartu behar garenean, ezin dugu parte hartu. Ordan, zertan geldituko gara. Azkenean da, aukera ematea. Eta dena den, beti bezala. Gizonak zeudenean hori egiten, emakumeak egongo ziren beste gauza batzuk egiten, ez da? Baina zer bihurtu da jaia? Gizonek egiten zutena. Emakumeak egiten dutena, zergatik? Garrantzitsua ez delako. Ez diogu garrantzirik emoten, ez dugu baloratzen. Beti dago lan bat. Gauza bat egiten dira, beste aldetik beste gauza bat egin behar da. Hori baloratu behar da. Hori ez bada baloratzen, ez da kultura bihurtzen, ez da ondare bihurtzen, ez da jai bihurtzen. Hori ez da egiten, eta gainera, hori lortu ez dena gainera zaten dizute, baina ja jaia denean eta ja ospakizuna denean zube ezin duzu parte hartu horretan. Eta ulertzen duzu, orduan azkenean da, inoiz ez dugu zer lortuko, holan jarraitu ez gero. Baina pentsatu behar duguna da, gizarte bat mantentzeko, gu beti izaten duguna da, kolaborazioa behar izan dela. Kolaborazioa egiteko horrek esan nahi du. Gizonek egiten zituztenean lan batzuk, eta guk ez dugu katzen, momentu batzuetan egon dela lan ezberdintasun bat, eta egin direla gauza batzuk, eta beste gauza batzuk ez beti, baina hori onartu alda, zergatik bat da garrantzitsuagoa. Gizartea mantenduko zen beste parte horrek ez baluk egingo, beste ekintza hori, ez da. Baloratzen ez dugu, zergatik da importanteagoa dugu, adibidez, aurre historia lantzen dugu, zergatik da importanteagoa da, eiza egitea edo batxea, fruituak batxea. Ni galdetzen baizu fijo pentsa duzu, eske eiza egitea da zailagoa. Gaur egun badakigu, bizi zirela eizarena zen gauza, eiza egiten zuten, baina bildu behar ziren fruituak eta bizitzeko hori importantea da. Baina irudietan zer agertzen da bete, edo zer pentsatzen dugu, eta importantea da, eiza egitea, eta eiza erlazionatzen dugu gizonekin. Eta hori badakigu gaur egun ez dela holan. Talde osoa, klan osoa parte hartu behar zuela eiza horretan, klan horiek txikia zirelako eta bestela ezinezkoa zen zerrez eizatzea. Odan zen lan kooperatibo bat egitea. Eta orduan, ni planteatzen dizuet zuei orain. Ezagutzen duzu zuek ondare elementuren bat, debekatutakoa egon dena emakume ontzat, eta zer egin aldugun hori aldatzeko, edo planteatu duzu inoiz, alako gauza bat. Adibidez, txokoena da beste gauza bat oso argia, ezta? Eta esan aldugu. Baina hori gauza pribatua da. Bale.
Nire etxea bada, nik edebekatuko diot nahi dionari gauza. Baina, orduan gero ez eskatu subentziorik, ez eskatu izatea txupinozo botatzen duzuna zure herriko jaietan, edo hainbat gauza egiten duzuna. Zure espazio pribatua bada eta zure espazio pribatu horretan ezin badira parte hartu modu horretan, bakarrik espazio pribaturako elementu bat bezala gelditu behar da. Horregatik, gu beti esaten dugu, ondareak, historia bezala, generoa daukala. Erabakitzen da, beti, poterea daukan politika mailan, hezkuntza mailan, hor dago erabakitzen da, ze izango den landuko dugun historia, nolako izango den, eta nolako izango den landuko dugun ondarea, eta ze izango den ondarea. Aldatu nahi badugu hori, eta ondarean sartu nahi baditugu beste pertsona batzu, kasu honetan, biztanlegoaren erdia, egin behar dugula, horri buruzko hausnarketa bat, eta desairaiki daukaguna azteko eraikitzen beste elementu batzuekin, eta beti ahaztu bari emakumeak sartu behar gaituztela leku guztietan. Eta, nire aldetik hori da. Lusatu nahi, igual. Jarri dute erraketistena, borke hori da, orain ja famatua da, eta guztio dakigu erraketistak egon zirela, eta emakumeak jolasten zutela frontoian. Eta segun zelekutan, kristolako apostuak egiten ziren, eta apostu gogorrak egiten ziren bebai emakumekin. Baina, orain dela ez dakite urte batzuk, ematen zuen bakarrik gizonen kirola. Eta musena, badakizue bai, ez da? Musa emakumeen kartetan, hasi zirenean, emakumeok hasi ginela musetan jolasten. Baina, gertatzen den moduan askotan, ezke, pizka bat gizona batzutan zarete pizka bat lapurra gai batzuekin. Berehala gauza bat egiten denean edo, ona denean edo, kentzen diguzu eta ja apropiazion indebida egiten da. Eta hori da bai musarekin gertatu dena. Baina musa zen emakumeo jolasten zuten joku bat, eta daude irudi batzuk, argazkiak eta holan, benetan argazkiak, ate ondoan jesarrita mai batean emakume batzuk artetan eta alako gauza. Baina, momentu honetan ematen du, egia da, momentu honetan gizonen joku bat dela batez ere, ez da nik esan guruke Euskal Herria, nik ez daki jolasten, baina, hori da. Eskerrik asko aiatze, oso interesgarria, eta, ni, hasiko nintzateke hitz egiten apartado bakoitzari buruzia, ibilinazia buruarekin, bai, egia da, ez daki zer, eta gainera, gai batzuk oso zagunak, herri berinean bizi gara, eta gauza batzuk, ikusi duzuen moduan, ondare ematen du gauza nahiko neutrala, edo polita, edo estetikoa dela, baina, egia erizor, nahiko, guk esaten dugun moduan askotan lanean edo, pilpilean dagoen gauza bat, resistentziaz beteriko kontu bat, eta zerbait galderaren bat, iradokizun bat, adibide bat, jartzeko lagunen artean gaude, zekitzekin aldugu, ezagutzen baduzue, gauzaren bat, edo, ez dakit, batzutan, interesgarria da, gero hartzeko beste batzuk, eta, hemengoak edo buruan gaztizkoak. duzue adibiden bat, agian, nire herrian gertatzen da, ez dakiz zer, edo gertatu zen, ez dakiz zer, eski, klaro, ni, buruan momentu honetan ditudan adibideak, iaia dira, herrikoak, eta hori, pero, niri adibidez, ondareari buruz hitz egiten dugunean, eta gustatu zait, estetika edo estetika kontu hori ez duzu aipatu. Eta hori ondo dago, askotan lortzen dugu ondare formal horrekin katedrala, estetika delako, ez da, arkitektura. Katedrala, arresia, gaztelua, dinot, horrelako arte iturri hori potenteak, baina Iratzek hitz egin du gure ondareari buruz. Kroketak, askotan klasetan esaten dugu, kroketak ondareak dira? Ondarea da? Niretza bai. Eta beste patzunetan, edo musikari buruz hitz egiten dugunean. Claro, jende gaztearekin edo, harrapatzeko edo, gauza hauek, edo gai hauek atera beharko ditugu. Baina bai, eta askotan ez da bakarrik estetikarena, ez da? Da ondarea da, guk erabakitzen duguna
ondarea. Bai, adibidez, nik hori ikerketa hori egin genuenean, bai, Bizkaia ateratzen zen justo zeuden San Mamés berria egiten, orduan hor batzuek esaten zuten, el arco de San Mamés, esaten zuten, hori ondarea da, ezin dute bota, eta ez dute bota, eraman dute Lezamara, hori ondarea da, eta batzuentzat zen superimportantea hori, haien identitatearekin eta lako gauzekin, hori ondarea da, adibidez, bai. Azken finean hor dago gakoa, identitatean dago gakoa, eta emakumentzako, klaro, ja, hartuta edo gure arira edo hartuta, zuk esan duzu moduan, erreferenteak edo gu islatuta gure memoria eta gure, eske askotan ez dugu topatzen, testu liburutan, museotan, salbuespen, historian edo, claro, askotan da, unibertsala edo ulertu dugu, pasaten astean ibili ginen horri buruz hitz egiten, zea unibertsala ulertu egin dugun, maskulino moduan, baina askotan, batzuk, ez dugu ikusten geure burua islatxe horretan, eta momentu honetan, umentzako, neskentzako, mutilentzako, jende gaztentzako erreferenteak beharrezkoak dira. Islatu behar ditugu, pertsona guztiak, arlo guztietan, ondarean, historian, museotan, eta abar. Bai, batez ere da, esan, Joseba. Txoin. Dizu proposamen ganberra bat, bale? Beldurten. Emakumeak edo gizonen izan dela. Nik proposatuko nizuk hemen museoa dakagu, arma museoa da, espatak direla. Zan duzuna, ez da rolloa, ez duzu parte hartu ezke da. Tenuten parte hartu orduan. Sartuko nuke Erauso, la monja alfere, eta Araban dakagu beste bat dela la Torre la Barona. Dala kondaira bat, ez da historikoa, baina ideia horiz lotu egiten dira, ez da, espatak eta eramaten baldin maituzu gainera Erauso, espatalari hona esan, erabetzen ditu biak, bilbaina zala daga, eta bestea, aukera baten duzu bilu hori, Señor de los Anillos ekin hortzeko, mitzartuko nuke hori, ze badago kasua hori, ez da. Bai, adibidez... Oso pertsona interesgarria da, da hori Euskalduna da erabiltzen dute kanpotarrek asko, ez da, errebindikatzeko hori, pertsonai, lesbiana, home, ez da, baina... Bai, adibide bezala jartzeko, bai, jarrai alda. Bai, gero, Janire datorrenean hitz egingo dugu emakume poteretsuen inguruan, baina gu klasean lantzen dugu, esaten dugu, egia da, gero emakume poteretsuak egon ziren, eta badauzkagu haien, gelditzen dira, dorretxeak, emakume hoien dorretxeak, orduan landu aldugu ikuspuntu horretatik, eta hori bai egiten dugu, ondarea dorretxe badago, baina dorretxe hori zen emakume batena, eta badaude, baina beti pentsatzen dugu gizonak zirela, eta ez emakumeak, baina emakumeak badaude, bai, dorretxe horiekin erlazionatuta eta potere asko zeukatenak. Poterea merkataria zirelako eta edo adibidez Bizkaian Bizkaiko Andrea edo lako gauzak eta begira adibide bat hori bebai interesgarria esartzeko, bai. Oso interesgarri da, azken finean askotan nik bentsat ikustu dut hori zabaltzeko edo etxoten dut, klaro, demagoen, zabaltzeko gaia, emakume filosofoak edo idazleak, edo, eske ziren egon. Bueno, favorez, ikerketa egiten badugu eta begiratzen badugu, agertzen dira. Egia da, agertzen dira. Entonces, azken finean da pizka bat, azteko beste begirada batekin, zuk esan duzu moduan, historiari, erregistroari, beste galdera batzuk egiten. Hor dago gakoa. Orain artean erabili egin ditugun galderek erakusten digute gizarteren zati bat. Beste batzuk faltatzen dira. Agian aldatu beharko ditugu galderak, ezta? Horretan gaude lanean. Bai, eta batez ere da baloratzea emakume arrunten historia, bai, ezta? Porque hori gertatzen zaigu askotan, horiek ez dute baloratzen egin dutena, planteatzen dute egon gara, zer lan egingo digute guri, ez dakite zerbait, omenaldi bat, nik egin nuena ezen, nire zenarrak egin zuen, edo bera parte hartu zuen, ez, bakoitza baloratu behar dugu, bakoitzak egin zuena bere neurrian eta bere aukerekin, hori, ez... Argi daukagu eliten munduan, non dagoen, baina emakume gizonen arruntena, bebai, baina hori gehiago landu da,
bai, eta gero orduan emakume arruntena eta gizartean egin dutena eta zelan izan den parte hartzea. Adibidez, hemen ikusten dut aukera polita izango dela, nik espero dut hori ondo egitea, sortzen dutenean Zaramagako eleizarena hori kontuan hartzea. Argi dagoelako, zer gertatu zen, eta notxuk izan ziren hilakoa, baina hor bebai beste lan bat egon zen. Adibidez, hori Bizkaian landu da, Euskaldunak emakumeekin egin zuten lana, horratzean gauzak egiteko, eta hori aurrera ateratzeko, egia da, igual, zubian burruka hori zegoelako gizonak zeuden, baina emakume bat zeuden horratzean beste lan bat egiten, importantea bebai. Handa, hori jartzea bakoitza bere neurrian eta baloratzea hori bebai eta ondare hori modu horretan. Horregatik. Komentatu zu, besteok ez duzuen galderaren bat, komentarioaren bat. Geratuko zarete gero ahi pentsetan, gero arratsaldean. Edo ados ez bazaudete, posible da bai ados ez egotea, hori bai horreta alako goza bai onartzen dira. Jo, zuk esan duzunean hori pasadizo hori emakumeena hori, baina nik egin nuena ez era importantea edo, burura etorri zait, Almudena Hernando ezagutzen duzu da antropologa oso famatua Madrilen lan egiten duena, Complutensen bertan, bueno, con Nines Querol eta nahiko potenteak. Eta berak, bere liburuetan edo, klaro, berak egiten ditu ikerketak, egiten ditu irla batean galduta eta noizbenka, aipatzen du, zuk esan duzun moduan, zuk esan duzuna. Bueno, eski ibili ginen, lehenengo kanpainekin genuenean, ibili ginen senarrekin. Eta bigarrenerako kontoratu gineke emakumeak ikasteko eta, haiekin hitz egin behar genuen. Eta zalantza pillo, oztopo pillo, porque, claro, hitz egiteko emakumei buruz, edo emakumeekin, senarrarekin. Como que emakumearekin hitz egiteko eta lortu zuten momentu baten edo como senarra presente eta emakumeekin hitz egiteko. Pero bueno, pues beitu, oso bitxi eruditu zait. Kontatu duzuna. Ez da bakarrik Pazifiko irla galduta batean gertatzen. Bai. Bueno, pues ez dakit, agian iradokizun edo beste pasadizo bat, kontatu baduzu edo, amaitotxat emango dugu, berriz ere eskerrik asko tortxegatik, urrengo astelenean, ez dugu itxaldi, badago horrelako poesia kontu bat, pero bueno, gure zikloa, hemendik 2 aste barru, jarraituko da, bale? Eta eskerrik asko iratxe, superinteresgarria, eta bueno, berriz ere eskerrik asko, eta egongo gara hemendik 2 aste barru iaia, bale?